Josu. Kaixo, Joni, Eugeni, zer moduz? Ondo eta zuak? Ondo. Oso Zer ilusioa. Oso pozik hemen. Josu, bez, hartu nintzen Urnieta edo eguneni. Urnietakoa, bai. Gaina erranik indakau pike pixkat, Bai. hobeto Urnieta. Eta pizakatik akazuten pike, baina bueno. Oso bertu gaude, eta beti futbolean elkarren kontra, kiroletan. Kirola, zuekasun, erremontea, hoi da. zergatik. Nahiko berandu hasi nintzen, erremontean, bai. Baina, bueno, eta gero esan dizun bezala, ja oain utzita daukat, baina esperientzi urte batzuk eman ditun, eta esperientzi oso ona izan zen. Kirol desberdina probatu ondoren, nire kuadriakoa eta lagun honenetakoa Imanol Lanza, torri izan erremontista. Bea hasi zen urte batzuk lehena honi baino, eta inbiri amatezian pixkat, ustea behai, atentzioa ditzezian, kirol horrek. Eta egun batean junginan biak batea probatzea, hasi zitzaiten erakusten, eta gero ja hasi nintzen erremonte eskolan, Galarretan. Eta hor ja jonitzen hobetzen, eta debutatu arte. Handik urte eta erdi edo entrenatzen, eta gero debutatu eta partida jolastea. Zer deskubritu zenun erremontean? Deskubritu? Bai. Nahi asko guztu deziten erremonteana, hasteko kirol bezala, bere abiadura eta teknika asko behar da. Eskumuturrakin joku interesanteak, eta hori dena oso teknikoa eta bizia asko guztu deziten, eta horregatik hasi nintzen. Eta gero hor deskubritu ditut, zertan profesional mundua eta hori dena deskubritu nuen. Eta interesgarri izan zen, lehenengo aldiz jokatzea kontratu batekin kiroleako, ja publikoa, txapelketak, eta esperientzi pila bat, eta pixkat lanakin konpaginatzeko zaila, baina oso interesgarria. Horregatetu behar nizu gogoratzen zera zuke debutaz. Bai. Hombre bat zen. Nolakoa Izan zen oso egun berezian, etzat, bai. Oso urdurin egon, egia esan. Normalian, gauza nahiko lasaia naiz, baina partido horretako egia esan lehenagotikan konpetitu nuen beste kirol batzutan, balomanon edo ibili nintzen, balomano, futbolen edo ibili nintzen, beste kirol palan, baina ja behin periodikoan atetzen zehal, entrevistak itizkizuela, hor egun egiten urdurin egon, baina oso politia izan zen. Oso politia, eta gero egin genuen parranda oso nahi zen. Zeraka erremonteak igual beste kirol batek ez duena. Nik uste bere gauza interesgarrenak diala, hasteko erraminta hori dela oso... Nahi baduzu agotua, hemen dakabo. Imanoleko baritutakoa. Hola, apa, Apa Imanol. Eta oso sestu kuriosoa gaina dena eskuzin da dago, eta lan handia daka, eta oso garaizarrekoa eta artesanala eta oso politia nik uste. Eta gero, pelota hemenik sartzea eta puntetik atera. Da oso teknikoa eta oso bizia, pelota oso azkar jutea, eta akazu oso denbora gutxi reakzionatzeko. Eta horrek ikuste bat egon nahi partida bat, atentzioa ditzeu eta oso politia. Gaina oso teknikoa da, eta horrez gain, eskubiko eskua bakarrik erabiltzea, eta nik ezkerrak nahiko txarran izan pelotan tabla, orduan ondo tortze ditzaiten. Momentu baten erremontistataz disfrazatu nahi badezu agotu lasan. Bauzkat, etxean dazkat dira. Esan elkabezuketan. Gaur inauteri diala. Zetek zentratzen zinean frontoira ateratzeko garaia zetek zure helburua. Niko bai eukin ditula, hasieran
urduritasunak intaula zentratzeko ukitzen ditu hor arazo batzuk, eta urduri jartzen ditzen, eta enun ematen nire mailegi esan, gehiagi. Eta bai, gero, jonitzen pixkat presioak entzen ikasi nuen nire buruan, eta pentsatu, ateako naiz, gerta daiteke batzutan ondo jutea partidoa, bestetan desastre, baina beti nire beten nintzen aurretik pentsatzen gaizkietakoa, ondo ateakoa, eta momentu baten nik uste iritsi nintzen konklusioa, aldu pasa edo zer gauz. Orduan, atea, dena eman, zentratu bakarrik jo ezun pelota zuen, zaila da alare, erresa esaten, baina gero zaila da. Eta abertze gertatzean. Baina ez, kostatu ditzaiten, beti beten nintzen betxatzen, eta gaur ridikulo egite bat, gaur ondo. Eta ezin da, kontu da mentalia horrekin ezin zara inoa jun. Gero jazan, jun, edo zera aldu pasa, jokatu alezun ondon, eta listo, eso da, bera. Gu pozik ikusten zaituzteko, baina zuk esan duzu, gutiek askotan daude buruzitasuna, ezin egonak, nola kudeatzen ditu sentimendu horiek jokalari baita. Ni, esan dituten bezala gutxo gara, baina nien naiz igual munduko honena, frontean nahiko kostatu ditzaiten nirea ematen egun batzutan. Batez ere, ondo prestatuta eta lanak ondo egin da, zoazenen nik uste hor errexago zentratzen ditzen, azkenean konfiantza gehiokin zaude, eta konfiantza horrekin, konfiantza gazu gauzak ondo aterako diala. Arazo etortzen zen, adibidez, aste txarroki batzu lanangatik, ez dakit, nahi behintzat horretorretzi ezkiten. Ez hainbeste entrenatzeko aukera, ez hain zentratua orduan edo aurreko 3 partiduak galduta edo inseguritate hor pixkat zaila zen. Zaintxa barra itezan gestionatzea sentimentu horiek, eta hor nik uste din behar dela fuertego entrenatu, gehiago zaiatu, gehiago zentratu erremontean, zure buruan konfiantza hartzeko, eta gero eta konfiantza gehiago bai remontean, bai bizitzan denean, ez? Gero eta konfiantza gehiago, gero eta aukera gehiago ondatetzeko. Zer esan dizu remonteak? Eman dit, alde batetik satisfazio pertsonala pentsatzeko eta kontu nukita bain utzitak atela, baina gara harro nago nire bideo egin izana, jarri helburu bezala erremontean ikasi nahi eta erremontean debutatu nahi, erremontean iritsi nahi goiko mailara eta sensazio hori, gero betetzean sensazio hori oso nahi izan da, eta ikustean nik gai izan naizela lortu da, planteatutako helburu bat lortzeko, ez? Eta gero horrez gain, eman dizkit lagun asko, oso ambiente ona, azkenan hor oso ondo ematen nintzen lankidezian erremontistekin, baina gero hortik kanpo bai lagunak oso lagunak nituen eta ambiente hori eta gero satisfazio pertsonala batez ere hori nik uste bi gauza importantena. Hartuko zenituzten teago batzuk eta dirutu kanpo eta talabin eta egia esan gustatzen zait gero frontetik kanpo jendeakin egotea, trago batzuk hartu eta gero gainera suerte eduki nuen nire oso lagun hona Imanolekin konpartitzeko bai aldagela eta bai batea ere jokatu genuen txapleketa bat eta irabazi genuen, bigarren mailako txapleketa eta hori izan zen nik uste remontean nire izan duten bizipen honena hori izan zela batea irabazi genuen eta finaleko egun hori izan zen izugarria. Igual irudituko zaizu galdera txaugak edima, baina berezen zuelako. Zuk ordu asko pasan dituzu frontoi baten entrenatzen partidutan eta zer da frontoi bat zuretzat.
Esaten zuten bezala, guain dakat denbora baten naiz fronteetan ibili, baina... Zer izan da ordu. Netzat frontea izan da, bai... Bigarren etxea. Bigarren... Niretzako nik enduke esango hainbesterako iritxeanik. Bai, ikusten dutela... Oso zalea, oso guztua eta asko enteratzen duen, baina bai nik eukietela bai... Nik kirol asko inditut, eta koste dizait zentratzea, igual naiz beste batzuk bezala, beste erremontista batzuk bezala, behaien bizitzan eguneko handiago bat hartzeula erremonteak. Netzat, bai oso bizipen asko bizitako eta momentu asko mendizkian toki badala, baina ez da ere, enuke esango da nire bigarren etxea edo nire... Bain dutela nik gauza asko, eta netzako bizitza gauza askotan gauza gehiagitan zentratzen naiz, eta kirol, esperientzia desberdina bilatzen ditut, eta horregatik nuke esango da izan dela bigarren etxea bezala. Bai gauza importante asko mezkidera, baina gero beste toki askotan bai asko disfrutatzen eta berrotu asko pasatzen dut horregatik. Zergatik utzi zenun erremontea? Hasi nintzen erremontean eta gero debutatu netik, esan ditut, lehenengo hilabetetan nervio eta enun lortu nire maila ematea, baina hor bai zentratu nintzen gehiago erremontean, ondo ibili nahi nun, eta horrek egin epoka bat, arte baten oso guztua ibili nintzen eta oso motibatuta eta oso guztua. Gero, gauzen zan dut, zehazti joanen lanen ordu asko sartzen ditune bai, eta lana gehi entrenamentuk gestionatzeko emate zian denboa, baina ez nik nahi bezain, ez ziten gehatzen nik nahi bezain beste gauzak egiteko. Uste zizkiten beste kirol batzuk, lagunekin egoteko denbora, nire gertukokin egoteko denbora gehiago nahi nun. Eta gestionatu behar banun lana, eta gero, 8 ordu eta pikoko lanaldia, gehi entrenamentuk, gehi partiduak, eta gero partiduetan gaina exigitzen maila hon bat ematea. Hoi dena gestionatzeko ez egiten nahiko denboa geratzen, emate zian denboa, baina nahi nun denboa gehiago nire bidaiatzeko, edo lagunekin egoteko, nire gertuko pertsonekin egoteko, kirol desberdinak probatzeko, eta orduan ez dakit nola esan, izan erabaki hain garbia, baina nabaitzen duen nire gorputza eskatzen ziala aldaketa bat, eta iritsizterian eguna firmatzeko urrengo urteko kontratua nabaitzen duen enun lanai jarraitu momentu urtean nola, behintzat kondizio horietan. Eta erabaki nuen aldi baterako guztia, gero lan aldatu eto hain, bai guztuago nago hain lan berrin, baina hala ere oain nire bizitza estilo berriakin guztua nago. Eta denbora libre gehiago ezakaten bitartian, baina nahiago etola jarraitu. Eta gero, egun baten berriz denbora libre gehiago bali maukat, helburu bezala jarren bezala jartze berriz txapelketa giroaz nahi dutela edo, orduan bueltatuko naiz. Zer ikasten zenun lana komentatu duzula, zer ikasten zenun? Nik inu unibertsitatean ikasi nuen ingenieritza informatikoa, eta gero ondoren master bat, sistema inteligenteak eta konputazioa eta pixka dora lio. Baina, hori eta gero, hasi honetan enpresa baten lanen, 3 urtez edo, ez 2 urte eta erdi edo. Nabaitu nahi bez, erremontean aitzen itzanen unibertsitatean neonean errestasun gehiago nekala erremonteakin konpaginatzeko. Nik erresago egiten nuen. Geni ikasketetan normalian errestasun gehiago nekan igual, gero lane baina hor hobeto konpaginatzen nuen. Gero lanen hasi nitzanean eta ordutegi trinkoa ordu gehiago sartu beharra eta presio gehiago lanen bai, eta azkenen hor
nahi beste disfrutatzen, eta gero hain beste lan baten hau hain, eta guztua. Horreko esan nahi du ikasle ona zinela. Bueno, igual irakasle guztik ez dut hori txako, batzutan Alper Xamarra banezkan hola nire puntuke bai, baina bueno, aprobat normalian lortzen gero aprobatzea tarteka kenduta, bueno. Obaina izatezen du ikasketa erresa zara konpornatzea. Errexago, bueno, alare, igual izan gaztegoan itzala, eta ez dakit, errexago ematen, ez dakit zergatik, seguru, baina bai errexago eramaten nula unibertsitatea gehi erremontea, gero ja egiten lanean hasi nintzenean baino, ja lanetikan nekatu goatetzen nintzen unibertsitatetik baino, eta gero hasiera baten alare ondo eraman nun, baina ja behin lanen ja urte eta erdi nijoanen, hor nabaitzen ja, ez dakit, lanetik nekatu batetzen nintzen, eta igual nahi honen denbora bat nire buruantzat hor, lanetik atetzen nahi nun egiteko, ez ja finkatuta zuten entrenamentu batzutako, eta ja lanetik atetzen nintzen, ja jefea hor, pixkat, gauzak eskatzen izan bitarten, eta gero batea, eta berriz entrenadorea atortzitza egiten, bueno, niko hain nahiago eta hartu denbora pixkat netzat, eta azkenen erabakia hartu nuen. Bueno, pozik hartutak erabakiak, eta bueno, això. Zergatik erabak izan du ingenieria informatikoa ikastea. Egin esaten egin enekan hain argi, gaztetan. Enekan hain gauza zan banekin matematikak eta gustatzen zaizkitela. Gero, hor duda batzuk eta banituen zein egia esan, baina bueno, familian nekan indakari zeba bat ingenieritza informatikoan ikastezuna eta pixka gultzatu ziren. Eta egia esan hor, batxillera buketu nuen nik enekan oso garbi zer ikasi, baina guain enetan mutzen ikasitakoaz. Eta ingenieritza informatikoak baitu gauza batzuk egia esan, ez dakit nola esan, nahi informatika gustatzen zait, baina igual remonteakin egon hartu zaiten bezala, ez nire hon erabat informatika mundun. Eta orduan, oain nik adibidez lana hortan itet, baina lanetik atatzen nahi zenean, ja ordenadorea ez dut ikutzen. Ia, orduan ez dakit nola esan, ez da nire pasioa ez da, gustatzen zait, baina ez da horta, eske, bizitzan nik ezin gauza batea bakarri haitu. Gauza asko iragusten zait, gauza ezberdinak eta hoxe. Kirolakinak komentatu duzu, ez zen bakarrik erremontean zentratu nahi, eta kirol, arlo, askotan. Bai, da. Zer musika entzutezu, just? Pixa denetikan, egia esan. Eta ordu pila bat pasatzitut musika entzuten. Nire lanan alde hon bat bada behintzat, aldetela lana egiten nagoen bitartean musika entzun. Bestela ustetan ditzala informatikari izan. Bada behintzat egun osoa pasatzen musika entzuten. Eta pixa estilo guzti gustatzen ezkit. Bai rock, euskal rocka edo, bertxarren estiloko taldeak, gero esan beharrakat nahiz eta igual etxen hainbeste ez entzuten, gero parrandan erregetoian estiloko kantak gustatzen ezkitela, pixka dantzatzeko eta gero denetik, bai rock gogorragok bai gustatzen ezkit, pixka oso bariatua entzuten musika. Denetik. Egunan arabera bai, eta asko gutzi ditut burun sartzea ezkiten kanta batzuk, gero denbo guztien koten ezela kanta hori entzuten gaztatu arte, eta gero horrengoa, eta hola. Zerekin diskekin pasanetokela diska bat entzuten, 6 hilabete. 6 hilabete diska bat entzuten? Lasaiatzeko. Behar dut, asetu instrumentu bakoin. Bai, musika ze gustatzen zut pila bat, Pila bat. Bete nabil musika jaetzen eta behar dut, eta gainera ez entzutea gaitu hausinatu nola dago moldatu eta egin da. Ni hain bestean ez iristen.
Ez instrumentu bakoitza separatuta aztertu. Separatu horren agailuan ez, baina igual buruak, bajo bat, eta hola jodo, eta gero honekin naizkuro, eta nola egingo da naizketa. Eta horrela. Nik egia hor ez daketela nire lagun batzuk ebai hola zezidena pila bat musika analizatzea. Nik ez, oain nahiz belarria pixkat entrenatzen, baina ez dut euki hortako hainbesteko errestasuna musika analizatzeko. Egia da nire musika munduan sartuta nagoela, ibilen nahi abesten, talekin eta bakaka ere, pentitutukat eta batzu, ebinta eta gero bilaliko. Bidali. Entzuna. Eso, mila eto zergatik benetan. Mila esker zuri, Plazer bat, ni bezalako pertsona bat entrevistain nahi izana, egia esan. Oso gustoa naiz. Egongo gara, eta mila esker. Eskerrik asko. Agur! Agur.